Vale, vale. Dematan, asto, zaldi edo idiak harri pisutsu batera lotzen dira eta plazaren punta batetik bestera ibiltzera behartzen. Tiraka ari diren animaliek baino bi aldiz gehiago pisatzen dute harriek. Eta batzuetan, bi tonara iritsi daitezke. Hogeita hamar minutu inguruko txandetan, joan etorri gehien egiten dituen lehiakideak irabazten du Dema. Erakustaldiak egon badira ere, ekitaldi gehienek leia eta apustua dute helburu. Nekatuta egon arren, gizakiek hainbat modutan behartzen dituzte animaliak leian jarraitu edo azkarrago joatera. Azken bi minutuak. Kolpeen, ziztaden, edo harrietara lotzen dieten tresnen urraduren ondorioz, zauriak oso ugariak izaten dira. Zaritzen duenari. Venga, segi! Dema hauetan, animaliak muturreko esfortzuak egitera behartzen dira. Zenbaitetan, apustuak irabazi asmoz, anfetaminaz eta beste substantzia batzuez drogatzen dituzte animaliak. Eta batzuetan, hil ere egin dira. Arrera!